egonaldi hau da, bost eguneko egonaldi bat, noin arte egin dugu zestu niru urtean, gero lehen gortean elgoi barren, da orten askoitin, eta dia, bueno, ba, disiplina diferentetako jendea etortza, antzerkitik, kantagintzatik, bertsolaritzatik, eta literaturatik, eta bakoitzetik ba, etortza hortan abila dan pertsona bat, praktikan jartzeko beste teknika batzuk horren nien. Ba, jaso batez ere askatasuna bai sormena lantzeko orokorrean, eta ere bai hori, ba, askatasun hori beste, ez dakit, da interdisciplinarioa, ez orduan, ba, igual oso eroso ez dauden horretan eroso sentitzeko, eta bizi izan ditugu pila bat, batez ere, dapur bat nire ustez, emozioak askatzeko edo zeineratara aukera bat, barre egiteko lasai, plazara sentitzeko lasai, zekit, mina ere min moduan sentitzeko, eta nik uste dut hori, batez ere askatasuna bai eman eta jasotzeko lekua dela. Nik uste izan dela kriston aukera, azken finen, ba, disiplina guzti horiek batzeko eta laguntale bat eta espazio seguru bat sortzeko, sorkuntza lantzeko, eta izan da kriston aukera, izan dagoelako aukera pixkat probatzeko, ez denetatik elikatzeko, eta azkenean zer koguna sortzeko. Eta horrek nik uste aberazten gaituela pilo bat. Ba, hasiera baten pixka lotxa eta nion daola, baina ikusi nuen jende guzti, osa, oso ambiente beroa bezala zeola, mundu guztie oso kariñosa eta hola. Eta, osa, danak zeukela zehose, osa, danak zeukien zehose bestei eskaintzeko eta zekit, osa, ba, beti zeon azkenen norbait beti aportatzen zizula zehose desberdine eta aberasgarri guretzat eta kiston artista. Osa, jende guztie da, artista. Pues oso oso ongi, ze, oza, lehenengo enpresa dut izan zen, torri eta denak oso lagunkoia, eta oza, denak bai, oza, oso gertukoak eta hola, eta pues, adibidez, lehenengo gunean pila motibatu nintzen antzerkiakin esplikatu zegoen denakin, eta gero ere bai musikakoa, eta adibidez, atzo, kristo grazia mantzian nintzuten bigarren elkarrizketa grazio osoa. Zagit, oso guztua. Iruditu zait esperientzia honen bidez maila pertsonalen eta kolektibon bietan aberastu gara denok. Dudik gabe replikatuko nuke. Aukera eman digu profesional ezberdinak ezautzea zain, ba, gazte jendea Euskal Herrikoa seguru artean ezaututa saretzeko. Bueno, ni uste dut eskenketan dagoela aukera bat, ze bakoitza norbera etortzen dauna ba, elburu desberdinakin, eta bai, ba, antzerki literatura, musika edo bertsolaritza guztien xakoen pertsona desberdinak hemen elkarrekin zegik partikatu lehizke eban guztuak, eta baita ez nik pertsonalki, bueno, ba, literatura eban ez dut asko iztako informazio asko bertsolaritza, baina hona etorri nahi zenetik ba, guztu hartzen xat, eta nik uste dut gauza asko ikasten dela. Literaturan, antzerkian, musikan eta bertxotan zure sormena garatzeko aukera moten dau, bai taldien eta bai bakarka ba, lan politik urtaren diemendik. Eta bai Euskal Herri mailako zenbait artista on eta benetan merezi da benak ezagutzeko aukeria. Eta bai hemen gauzen jente bat, eta igual gerora jente hori, artista hon hori izengoan jentia, igual amendik urtengo bat, eta jente horrekin dago egun pasetia, ba, benetan gauza politua da. Bueno, ikustat, sormen egon aldeak eskaintzen dagoen importantiena dudala leku bat edo eremu bat, ez? Azkenean danok sortzen dugulako geure kabuz etxeetan, baina ba, leku bat ikusteko posible dela eta badagoela jendea horretan dabilena. Gero bebai eskaintzen da ba hori, Bitxorrek aipatu duen harreman sare hori, niri gero importantea dut jatena urtean zehar sortzeko
grin hori mantentzeko eta ikusteko benetan aldala. Eta bai eskaintzen da bai, sortzeko nahia ez eta ikustea posible dela eta egiten duzula. Eta produktu polita gurtetan dira hemendik. Eta gero bai jartzen duzu informazio asko sortzaile buruz edo ba, liburu batzuk, poema batzuk ezagutan dituzu. Eta niretako edo antzerzan batzuk edo abesti batzuk. Eta niretako hori oso berazgarria da gero ba, balio da bilako etorkizun. Ba, nina bila antzerki talde batin. Eta jaso nenin mezua sormeneko ba, izena emateko epiaia irigia zela posanieten eta puntatu zien, bueno, animatu zien batzuk eta geba aizpa eta la komentatu da, oza, nire aizpa ez, behien aizpa, anai arreba komentatuta lortu genuen batzuk animatzea. Asmoa antzeko edo igualak egun jendia elkartu bat ardun, gure artien dakagu rollo ona, eta ulertzen gaztakit igual, gitarre bat eta denak elkartzen gara gitarra baten ingurun eta goi da, ez da egitea. Bueno, niretzat behintzat hemen sortu den sare honek ekarri du gerora bertze espazio batzutan, pues bai bertso saio batin, udalekutan edo, mantentzia harreman hori eta ez da egit, jende gehiago izatzea leku diferentetik eta hola ere bai errealitate diferentik izatzea ez azkenin, ateitzia zure espazio hortatik itxe. Alizitea, oza, jakitea adibidez, proiekturen bat badeko zuburuen, ez dakiz ergurot, ez dakiz erridatzi, baina behot laguntza edo beste idaren bat, edo, bua, nizera, hau superrondo joan zen ilustrauko balitzide hau, eta esetan dut ez dakin nor badakien hau niri buruz, eta oza, beti dekozu buruen, naiz eta ez egon hain presente, beti dekozu idea hor, bat omatek lagundu alko dutzule, ja gauza serioagoetarako edo lan eta proiektu diferentetarako. Osa, jende guztia, artista.